Egunon, gaur bi amaiera artistiko ikusiko ditugu. Bat erraza iruditu zitzaidana eta beste bat zaila iruditu zitzaidana. Hau da, erraza iruditu zitzaidana. Ikusiko dugu zergatik iruditu zitzaidan erraza. Eta bestea, bigarrena, zaila iruditu zitzaidana ikusiko dugu zer hobeto behar dudan ariketa hauek ondo egiteko. Beti bezala, zuek aterenen badazu erantzuna, eten bideoa orain. Hemen dakazue ariketa. Erraz iruditu zitzaidan, ze hemen errege beltza inguratuta dago, bakarrik loki honetara mugitu egin daiteke, H5. Eaz, lehenengo saikeran, jake matea da, gora jun behar du, beste jake, gora jun behar du, eta hau ikusi nuenean, zaldia bost ikusi nuenean, ezin duela errege beltzak F6-tik barkatu atea, jakin nuen hau dela erantzuna. Tamen, erantzun bakarra da rege 7 eta horren G6-kin jake da, baina ez da mate. Vale? Bi aukera daude, errege H8 ez da aukera oso ona, ez orain guztiz inguratuta dago eta zuzenean beltzak dama eman behar du, ez da ala ere hor bukatzen. Erantzuna, ze hau egin dezake, baina iristen gea amaiera bat, non errege txuriak jango du peoi beltzau, eta zaldi txuriak kontrolatu egingo du peoi beltza. Eta erraz irabazi behar da. Bigarren erantzuna, G6 eta gero, errege H6 da, ematen du, beltzak eskapatu egin behar duela matetik. Eta hau da, mugindu da, ikusi gardena aurrutitik. Eta nik ez dakizekatik neko erraz ikusi nun, errege gela. Oztopatzen, irteera, errege beltzai. Horrengo mugimendua izan beharko zuen, zaldia F5 mate. Baina, beltzak bi mugimendu ditu, dama E6 edo dama C8 jake, zaldia mugitzen duenean jateko. Eta hau da, hemen ikusi behar dena, peoi beltzak ez duela promozionatzen. Ze hemen doblete bat dago. Eta amaiera oso erraz irabazten da. Saikera hobea, H2 baino da errege H5. Erregearekin jutia, peoia laguntzea. Baina, zaldia F0-ekin oztopatzen zaio bidea, lehen mugimendu bakarra peoia ez duna galtzen errege H6 da, eta orain zaldia ahalik eta urrunen jartzen da. Zaldia H2, errege H5, zaldia F1. Erregetik ahalik eta urrunen. Vale? Hemen saiatu egin daitezke kausa asko, bueno, ez da erraza hau saiesten. Eta peoi beltzak, peoi txuriak promozionatuko du, eta zaldi txuriak ondo babesten du peoi beltza. Orain, ikus dezakon, bigarren ariketa. Bigarren ariketa hau asko zailago iruditzen. Beti bezala, eten hemen bideoa ikusi zuek atera nahi balma duzue.
Hemen dakazue bigarren ariketa. Eta lehenengo mugimendua oso erraza iruditzaidan. No? Afila jebi. Miesatu egin behar da zeo zer diagonalean. Dena dago diagonalean. Vale? Eta kostatu zitzaidan ikustia zein den beltzaren erantzun honena. Zera, zutabetik ezin da mugitu. Dorreak jak ematen du eta jaten du dama. A8 ez da kainoelako zintzurik, dorrea mugituzkeo, jak emango dio eta jan, alfilak. Beraz, bi mugimendu gelditzen dira, dama C8 eta dama A6. Az gaitezen dama A6ekin, eta hemen nahiko erraz ikusi nun dorre D3 bakarrik mugimendu daukala beltzak, eta hau eta gero afila F bat alfila zuriak pieza bat gehiago dauka eta irabazita egon behar du. Gaina beltzak peoi txuria jan behar du eta oposizioa erraz irabazten dio errege txuriak eta errege beltza zehatuko da peioa kononatzen eta baina alfilak kontrolatuko du lauki hori eta errege txuriak jango ditu beste bi peoiak. Bueno, bueltaz gaitezke lehenengo mugimendura eta gero eta beste saiakera da dama C8. Eta hemen kosa asko saiatu nituen, baina nahiko erraz ikusten da hau dela saiakera bakar. Eta hau. Noski, C6 ezin da bueltatu, dorreak emango lukelako jake, eta erregina irabazi, E6 alfila jake, eta ez da peoi jan alfilak dama jaten. Beraz, errege 8 da mugimendu bakar. Eta hemen, bai ikusten nuela gaztelua H5 dela mugimendurena, baina dama A6 eta gero ez nuen erantzun on ikusi. Ze damak mehatzen du hau jatia eta hau jatia xakekin. Eta hemen eten nuen nire kalkulua eta nolabait ez dut topatzen erantzuna eta erantzuna egiten nuen liburuan. Baina hau da varianto nena. Lehen da bezi, txuriak saiestu egin behar du F6 jatia eta saiesten du C6 mugimenduarekin. Eta honek mehatxu bat egiten du, eta da edozi momentuan errege H8 jake mate izan datekela. Beltzak jandezake hau, eta hau oso zaila irutu iztena ikustea, errege gelau eta gero beltzak ez dakak xekerik. Orduan matea oztopatzeko dama F8 behar du, eta orain gazteluak aldatzen du aldea, gaztelua B post, orain mate izango da B8, hori saiesteko dama D6, jake, baina orain beltzak. Txuriak irabazten du erregea, eta oso erraz irabazten da. Adibidez, errazena da errege 5, errege E8, errege H6, errege G7 saiesteko errege F8, baina berdin errege H7, oposizioa irabaziz, eta zaitzen badien bada beltza peoia koronatzen, A5, A5, D5, A4, C4,
A3, orain, alfila 2, betzaren txanda da, eta txuriak irabaziko du bideo hori, eta horrekin partida. Eta hau izan da dena. Espero dut gustatu izana, eta hurrengoan arte.